Quizlet.com da webgunea txartelak edo flashcards egiteko. Joan search zonaldera eta idatzi nabo. Eta horri ikusiko dituzu txartel guztiak. Egin klik txartel batean. Ia, irekitzen den. Vale. Eta hor daukazu galdera eta erantzuna prest. Egin klik both sides. Gero turn first. Orduan galdera duzu. Nik zuri lorea eman, nik uste dut dizutela, clip to flip, eta ondo egin dut. Urrengora jo, nik zuri loreak eman, dizkizut. Lehen aldian, nizkizun? Bale, ondo egin dut. Bueno, bera joan, hor daukazu zerrenda, eta emon test. Hortze, galderak dituzu, eta zuk aukerat alduzu, reading edo matching, multiple choice edo true or false, ingo dut regenerate test, reading kanpora jarrita. Bueno, azterketa bat egingo dut, txarto egingo dut apropos, eta hori aukeratuko dut, eta amaitzerakoan check answers. Vale, esango dit zein egin dudan ondo, zein txarto, eta zein den nire nota. Nahi badut gehiago praktikatu, regenerate test, eta beste bat egingo dit. Eta nahi badut inprimatu aldut azterketa. Bueno, joango naiz berriro hasierara idatziko dut nabo, berriro, txartel guztiak daude hor, janari aukeratuko dut. Vale, eta hor ere learn, hori da ikasteko beste modu bat, galdera aukiko dut, eta ni jarriko dut erantzuna, eta esango dit ondo egin dudala. Vale. Normalean atzera egin alduzu, baina nik programa honetan ezin dut, hasike berriro egingo dut nabo, erakusteko nola inprimatu aldiren txartelak. Ordan janaria berriro. Vale, eta hemen print tools azpian, eta holan inprimatu aldut, edo glossary moduan, edo small flashcards, edo large, edo index card. Inprimatzeko lehenengoz klik egin open PDF, eta gero, right click egin zaguarekin eta inprimatu. Bueno, espero dut lagungarria izango dela.